Palagunok ongi etorri Lasto Txapren kanalera. Eta gaurko honetan esperimentu txiki bat dakarkizuet. Elfo Silvanoen komandante bat, kasu honetan emakumezkoa. Eta Elfo Silvanoen elitesko bi unitate, elfo dantzariak, batzuk bi espatekin eta besteak lantzekin, alde bietan fila dutena. Ipotzen beste elitesko unitate baten kontra, kasu honetan hiltzaileak, bi unitateak oso gogoku ditu, desan daiteke unitaterik gogokoenak direla bi unitate hauek. Eta jakin nahi dut frogan inez unitate de hobeagoa bataila batetan. Eta beraz aurre ekingo diogu batailari. Goazen. Eta joango gara aurrerantza. Ia agertzen diren ipotzen unitateak. Klaroetako erregina hau edo komandantea beraliko dugu. Ipotzen liderra suntzitzeko nahi duguna delako bi unitateen arteko lehia ikuste. Gainera ipotxak eta elfo hauek batez ere nahiko txarto eramaten direben artean. Eta lehenik aten esan daiteke Elfo Silvanoak ez dira, ez aliatuak, ez etxaiak, ez zehose. Osa, momentu baten lagundu altzaituzte, baina alere zehose eskatuko dizuete, lagun aldizu batera batean interes berdinen gatik. Eta beste egunen baten esan dituzte, erasan zaituzte edozein argudio dela medio. Ready to hunt. We must protect Athelrun. Eta hauekin Ever ready. apur bat velozitate handiagoa ikusiko. Eta karga ikusi nahi du teora. Eta orain ikusi nahi du karga. Hartzen diren. Hauek korrika joan behar zarete hauen kontra. Eta hemen ikusiko dugu karga eraga geldo batean. Eta ipo jauna nola txikitzen duen. Eta hemen ikusten dituzu elfoako borroka, orduan zu torri hona sartuko diozu honakoa eta jarraitzen dute borrokan. Ipotxa hauen abantailea da, ez dutela ies egingo, azken finean, matadoreak beren helburua da era heroiko batean hiltzea. Non jaunak dugu. Jarraitzen dute ipotxek borroka. Sujarretu zuzatzen egiten, gelditu dago entradatuta ikusatu zuen moduan. Oso taktika hona da, eta hemen ikusten duzuen nola bizitza da pizkanaka jeizten. Eta bataiak hor jarraitzen du. Hor hiltzen doaz, ikusten duzuen moduan odolez beteta daude, hemen bi batekin. Kapturatze bat egingo dugu hemen. Hemenekin jarraitu gora egiten, gelditu hor ez dunkatuta. Hemen jarraitzen dute bereak eta bi egiten.
kaptura oso ikusgarri izango da. Zu hori jarraitu egiten. Ja, unitatea hasi da jauz hiltzen. Eta hori potxak ez denez erretiratuko. Hemen joango gara atxerako. Ia tire egiten duen. Ies egiten bitartean. Badirudi ezetz. Segun dugu berrio tiro. Azkar mugitu, bestela aurre zauren txikituko zaitu. Hor gure unitateak egizia doa. Atxera korrika. Ez eitxala rapatu korrika. Abantalde handia duzulako. Zuek bueltatu horra. Eso, deteriona. Bueno, aurrez horre borrokatu. Ia nolako batalea egiten den. Vale, hor. Biak indire, hemen, hori izan dizun moduan, lehi izan da parekatu bat, aldu gutxi gati, eta guazen noen emaitzak ikusten. Gu ejertzito erdia baino gehiago galdu dute, eta eurek ere bai, esan daiteke, hori, ies egitearen abeintzaila oso garrantzitsua dela eurentzat. Eta, beraz, esan daiteke, gutxigatik bada ere hipotxiltzailea askoz ere, bueno, indartxoagoak direla, askoz ere indartxoagoak direla. Bueno, hau izan da dena, lagunok hurrengora arte, agur!